Demokrazia? Ez dut uste nire kontua denik egia esan. Demokrazia ez da bozkatzea bakarrik. Eskubideak bermatzea, aukerak ematea eta gehien behar duenari laguntzea ere bada. Gaixotzen garenean, osasun publikoa hor dago. Ikasi nahi dugunean, hezkuntza publikoa hor dago. Lekuz aldatu, informatu, enplegua bilatu edo besterik gabe aurrera egin behar dugunean, sistema publikoa hor dago. Agian ez dugu beti hautematen, baina hor dago. Sostengatzen, laguntzen, berdintzen. Gizarte justu baten oinarria ez baita nolako zortea dugun edo zenbat ordain dezakegun. Oinarria guztion artean eraikitzen dugu. Eta hori ere, demokrazia da. EITB, gizarte transformazioan ekinean.